Aurrak Egoesi barko bihotza eta etorkizuna dira. Joakin Lizarraga ikastetxe publikoko hezkuntza komunitateak bihotz eta etorkizun horren sustapenaren eragile izan nahiko luke. Nola? Eguneroko jardunean daukagun altxorrik eta ondarerik preziatuena transmitituz, euskera transmitituz. Euskeraz eziz, euskaraz azteko eta bizitzeko aukera eskainiz. Egoesi barko guraso askok, gure seme-alabak euskaraz hazi nahi ditugu. Ingurune euskaldunak eskaini nahi dizkiegu, beren bizitzan euskara tresna komunikatiboa eta afektiboa izan dadin. Horregatik eta augustia lortzeko, pentsatzen dugu edo gure ustez, gune guztiak oso garrantzitsuak dira. Familiarteko giroa, eskola, aizialdia, kirola eta kultura. Euskara etorkizuneko hizkuntza da. Euskara gozatzeko hizkuntza da, dantza eta musikaz diantzia. Denok alegin handia egiten dugu erraldoien eta kilikien alaitasuna zabaltzeko. Konpartsari jarraitzen dioten aurre eta guraso askok euskaldunak dira, eta guk alik eta gehienetan egiten diegu euskaraz. Zeharri kultura elkartean kultura eta gizarte gaiak lantzen ditugu, eta euskara funtsezko bada gure eguneko jardunean. Euskara kultura zabaltzeko bitarteko garrantzitsua da guretzat. Egoesi barko kontzejuetan ere euskara biziri dago. Euskara maiz entzuten da gure herrietan, auzokideek maite dutelako. Horregaitik, kontzejuetan ere euskararen erabilera bultzatzen ari gara. Egoesi ibarreko txalaparta taldean ere euskara mintzatzen dugu. Egoesi barreko udaleko langileok askotan aritzen gara euskaraz, bai gure lanean, bai auzokiari eman bar zaion zerbitzuan. Izan ere, Ibarreko euskaldunak eskatzen digu euskarazko zerbitzua ematea. Eta bueno, gure aldeetik oso argi dugu kalitatezko zerbitzu bat egin bar dugula eta euskaldunari eman bar zaiola euskarazko zerbitzu eta kalitatezko hori. Egoesi barko herritarrak argi adierazi digute euskaraz bizi nahi dutela eta guk udal gobernutik apustu indartsua egiten dugu gure herritarren eskubideak bermatzeko. Egoesi bar euskaraz bizi nahi duelako.